Daramatzagu Montessori hitza entzuten. Hezkuntza aldatu zuen irakasle italiarra. Gaur egun, haurren inguruan beraien autonomia lantzeko eta beraien hezkuntza eredu hobe bat lortzeko, pauso asko eman dira. Duela urte gutxi arte, haurrak izan dira nolabait eskolara egokitu behar izan dutenak. Gaur egun, haurren inguruan pentsatutako hezkuntza sistema bat jarri da abian, haur bakoitzari bere modura garatzen utziko diona. Proiektu hau batez ere esan behar da jaio zala haur hezkuntzako irakasleengandik. Beraiek, bere egunerokoan ikuste zuten, hezkuntza modua aldatzen ari zala eta beraiek behar bat sentitzen zuten, metodologia aldaketa hontan. Orduan, beraiek hasi zian beraien artean hausnarketa prozesu batzuk egiten, eta hausnarketa horiek trasladatu ziren zuzendaritzara. Eta beraien lan egite gogoarekin eta zuzendaritzak egin zuena zan, apoioa emateaz gain, formazio bat metodologia berri hauetan. Orduan, hasiera batez ere sortu zan irakasleengandik. Prozeso horren emaitza bat besterik ez da izan. Ez da egon inongo kasotan, zerbait egin beharra edo ideia bat sortzea, ez, izan da prozeso baten parte bat. Ikusi danean gauzak modu berri baten egiten hasten ginela, espazioek ez zuten behar horietara erantzuten. Nahi genitunean adin ezberdineko haurrak eta elkartu, ezin genituen orain arte genituen gelatan eta sartu. Behar genituen espazio irekiak eta horrek eskatzen zuen birmoldaketa hori. Orduan, ez da izan, inongo zuzendaritzak edo inongo artezkaritza batzordeak planteatu duen, behar bat. Egia da, eraikuntzak bazituztela urte batzuk, 91an egindako eraikuntza batzuez ari gera, eta bazituzten mantenimentu aldetik eta arazo batzuk. Orduan, garbi zegoen, reforma bat egin beharra zegoela eta, baina ez da izan, edifizio kontu bat, edo ez da izan eraikuntza kontu bat, izan da prozeso kontu bat gehiago, ez? Bai, azkenean, irakasleak bere gogoarekin eta bere jakituriarekin aurre egin nahi zuten, baina hortarako soporte bat behar zan, eta hortarako bai ikastolen elkarteko formazioak, asko lagundu ziguten proiektua aurrera eramaten, eta baita ere egin genituen formazio ezberdinak, aditu ezberdinekin. Izan daitekeela Mondragon Unibertsitateko batzuekin, ikastolen elkarteko aditu batzuekin, eta jendearen adituen formazioekin bai aurrera egin izan dugu proiektu honetan. Bai. Espazioa oso zabala eta abegikorra da. Horma zuriak eta grisak. Banatuta dago, espazio bakoitzak zerbaiten esanahia duela. Adin guztiak nahastuta daude. Horrela, konfiantza hartzen dute adin ezberdinetako haurrekin. Oztopo arkitektonikorik gabe, zirkulazio librekoak deitzen zaie. Horrela, haur ezberdinekin hartu-emanean ikasten dute. Marko berria ezarri da, haur hezkuntzatik hasita, goiko mailatan ere aldaketak eta egiten ari dira, baina marko berria haur hezkuntzatik hasi da lanean. Hor irakasleak hasi ziren orain dela urte batzuk, ikastaroak eta jardunaldi ezberdinetan parte hartzen, eta haur hezkuntzako egunerokotasunean aldaketak ezartzen, aldaketa txikiak ezartzen. Garbi zegoen aldaketa horiek espazioen aldaketa ere eskatzen zutela. Ez da bakarrik, gauzak egiteko modua aldatzen, gauzak egiteko entornoa ere aldatu behar da, benetan aldaketa efektibo hori egiteko. Orduan, orain dela 3 urte hasi ginen partaidetza prozesu batekin, kooperatiba bat gara eta kooperatibako kide guztik, parte hartu dugun partaidetza prozesu batekin. Baloratu genuen orain arte zer genuen entorno honetan, eta ze kontsideratzen genuen baliagarria edo interesgarria, eta ze aldaketa behar genituen. Orduan hori 2017 urtean egin genuen, 2018 arkitekto talde bat kontratatu genuen eta haiekin elkarlanean proiektua idatzi genuen, eta 2019an obra egin dugu. Aipatzekoa, partaidetza prozesu horretan, entorno honetan, nolabait balioan ze gauza jarri ziren, agian hasiera baten, gehiegi baloratzen edo gehiegi ikusten ez genituenak, ez? Gurasoen aldetik azpimarratzen zen, ikusten ditugun etxetxo hauen tipologia errespetatu behar zela edo nahi zela, Honek ematen duen aukera horrekin haurren eta gurasoen eta irakasleen arteko kontaktu zuzen hori eta emateko. Eta gero bestetik entorno honetan ditugun zuhaitzak eta entorno berde hau, ez? Beste zentro askotan topatzen ditugu asfaltatu edo hormigonatutako eremu handiak eta berde oso gutxiekin. Hemen ez da kasoa, ez? Eta horiek mantentzea helburu zan eta nik uste lortu dela. Erantzuna oso positiboa bat, irakasleengandik erantzuna oso ona, esan duten bezala beraiek hasi zutelako, ez, mugimendu hau. Bigarren aldetik, bueno, ikastola komunitatearen erantzuna oso positiboa ere bai, batez ere, indarra emateagatik eta laguntzeagatik proiektu honen sorkuntzan, eta bai ikastolako familiak eta bai parte hartze handia izan dute proiektu horietan, ez? Beraiek ere bai lagundu dutelako, metodologia hau aurrera ematen, eta bat metodologiaz gain ere bai, sortu dan eraikuntza berri honen sorkuntzan ere bai laguntza handia eman dutelako. Posible, nik uste dut, eraikina ez dela dena. Eraikina garrantzia du, baina bertan egiten dan lana, azkenean gu beti esate du paretak bota behar diala buruan. Ez? Osea, irakasleen lana nik uste dela, eta erabiltzen da metodologia da oinarrizkoa. Egia da, eraikinak laguntzen badu, erraztu egiten dula. Ez? Gu iaz arte lana egiten zuten metodologia berri hontan, ez dala Montessori bakarrik, baina bueno, Montessorin gauza batzuk hartzen ditu. Da pixkat ikastolen elkarteak, ikastolen elkartearekin landu dugun izan proiektua izena duen, lan egiteko modua da. Orduan, egiten zuten orain arte ere. Egia da, obrak egin behar ziala eta ikastolan, egin diala obra horiek metodologiari begira. Eta orduan obrak laguntzen digute metodologia hori aurrera eramaten. Egin daiteke, eraikinak asko laguntzen du. Bai, bai. Konfiantzaren pedagogia bilatzen da, espazio irekiak, haurren arteko, interakzio hori, gelatan ez ixte hori, haur batek, 3 urte eukitzeagatik ez du bakarrik bere adinekoekin, harreman hori mantendu behar, agian helduxegoak diren haurrekin, harreman bat mantenduta beste gauza berri batzuk ikasi ditzazke edo txikiagoak direnekin beste batzuk, ez? Eta orduan harreman horiek bultzatzea oso interesgarria iruditzen zitzaigun, eta horregatik espazio ireki horiek bilatzea, joku librea, hori da bilatzen dena. Haurra izan dadila, hezkuntzaren zentroa, ez? Eta ez aldrebes, ikastola bea, pauta batzuk markatzen dijoan, ez? Haurraren martxa izan dadila erritmoa ezartzen duena. Bai, nik uste dut, bai, bai, desberdin datoz haurrak. Erabakitzeko gaitasun gehiokin, autonomia gehiokin, beraien denbora antolatzeko gaitasun gehiokin, eta, baina hor egia da haur batzutatikan bestetara mundu bat dala. Orduan haur batzuk, haur batzuri, gehiago nabitzen zaie garapen puntua, baina lehen esan duzun zuk esan duzun bezala, ume bakoitzak bere garapen ritmoa darama. Orduan garapen erritmo hortan, ume bakoitza iristen da LH momentu baten, da guk jakin behar dugu horri erantzuten. Nik uste dut umeak lehen ondo etortzen ziala eta orain ondo etortzen zaiela guk jakin behar dugu egokitzen. Ez da hainbeste umeak ondo, etortzen o ez dian ondo etortzen edo umea datoz datozen bezala, bakoitza bere puntuan, eta bere puntu hori erantzuten asmatu behar dugu guk. Uste dut hoi dala pixkat asmatu beharrekoa. Irakasleek ere nabaritu dute aldaketa. Beraien egunerokotasunean baino metodologia aldetik izan dituzte aldaketa gehien. Orokorrian, hombre, nik uste dut egokitzapen hori egitea. Umeek duten beharrei erantzuten jakitea. Hori niretzako klabea da. Ze behar duten identifikatu eta identifikatze hortan gero horri erantzun. Hortarako egia da irakaslearen rola ikeragarri aldatu dala, aldatu dala, lehen esaten genuen erdigunea umea danez, orduan bidelagun geagu eta behatzaile. Orduan behatzen ikasi behar dugu. Ondo behatzen, eta orduan gero behaketa hortatikan jasotako informazioari, informazioarekin merkatu, horrekin ere, ume horri eman behar duna. Haurra hazia bezalakoa da. Mendian edo lorategian uzten duzu. Euria egiten du, euria egin behar duenean, eta haurra hazten doa. Baina landare horri berotasuna ematen badiozu, beroa behar duenean, ongarria, ura behar duenean, askoz indartsuago haziko da.